eskerrik asko dena etortzeatik eta beste gabe irakurtzen hasiko naiz. Orain dela 13 urte, abiatu zen hainbat pertsona eta herriko tabernen aurkako auzia bere gorenera iritsi da. Espainiako auzitegi gorenak 101 elkarte baitu eta 5 pertsonari urtebete eta 10 hilabeteko kartzela zigorra ezarri diote. Horien artean Leitzako torrea konfiskatu baitzeko agindua eman dute. Torrea betiko ixteko agindu dute Espainiako auzitegiek. Torrea sortzeko aleginean Leitzako herritar ugarik abiarazitako auzolana 80. hamarkadaren hasieran jarri zen martxan. Eta geroztik hainbat urtez jardun du eskuz esku elkarlanean, herriko egunerokotasunean, alternatibak sortzen eta bultzatzen, eta 11 ekimenetan eraldaketarako tresna eraginkor moduan dinamikak pizten. Torrea, finean, taberna batetik harago doan proiektu bat izan da urte horietan guztietan. Hori dela eta, hemen bildutako herriko eragile zein norbanakook honako adierazi nahi dugu. Hemen bildutako eragileok urtetan modu batera edo bestera harremana zein elkarlana eduki dugu torrearekin. Taberna edota ostalaritzako kide gisa herria bizi berritzen, herriko kultur dinamika indartzen, herriko kultur taldeen erakusleio, herriko mugimendu desberdinen bitarteko edota herritarron elkargune. Aitortza honekin batera, gu guztion elkartasuna eta babes osoa eskaini nahi diogu torreari. Inposatutako erabaki honen aurka agertzen gara eta torrea libre eta zabalik nahi dugula aldarrikatzen dugu. Bestalde, gure babesa adierazi nahi diegu erabaki politiko honen ondorioz, euren lanpostuan mehatxetuta ikusten duten langilei eta torrea sortzeko hainbeste esfortzu egin zuen herritar orori. Torrea kultura elkartearen aurkako erasoa, bakearen eta konponbidearen aurkako eraso bezala ulertzen dugu. Azkenik, torrearen alde egin diren ekimenei gure atxikimendua adierazi nahi diegu, eta herritarrak bertan parte hartzera gonbidatzen ditugu, bereziki larunbat honetan eginen diren ekimenetan. Gora Euskal Herria askatuta eta gora Euskal Herri sozialista. Gora!